artea, txoriene ikustera piztu ETV bat, eta jarri sofan, bueno, jazta. Berez abestixa da euria goitik bera, uste dut, baina gaur txorieneko mikrokliman, lainotuta dau, eguzkixa dau, ez da euririk, beraz ezin dugu olako ezebez esan. Eta, hemen gauz, egun bageixau, ikustu ezazue gaurkuen bakarrik, zigorri asko guztau jako La Palma, eta ikusten duzuen moduan, hemen abandonauta geratu naz, zelako erantzunkizuna, baina, 2 hilabete ostian txorienen agintaritza hartu dut, eta gaur programia niria izango da, eta zuena bebai, zebeste aldian zauze. Beraz, gaur ingo ditugu, 2 errezeta, igual 3, denbora ematen baduzko abertzelan goia zen, eta lelena izango da alberginia bilkariak. Hau, pausos pauso, zelan itzen da. Azteko alberginia xafla fin-finetan moztu mandolina batekin eta gero betegarri desberdinak prestatuko ditugu. Alde batetik ontzi baten hegaluzia, arrautza egosixak eta tomate saltsa, gero bestalde berakatza edo tipula, tomatia eta piper gorria gorritxu, aragixeatua gehitu eta inja dauenean intxaur birrindu batzuk bota. Eta azkenengo betegarrixa izango da urdaia espikua eta gazta. Gero alberginia xafla bakoitzean betegarri bat bota eta kaneloi forma eman. Eta bukatzeko alberginia bilkari jarriko ditugu erretilu baten eta erreko ditugu 10 minutuz. Beraz, hau ja, titau. Bakit pauso asko dauzkala, baina oso erreza da, beraz, hasiko gara. Eta hemen daukau, alberginia nik ja moztuta daukat, eta hau laban batekin behin leike fin-fin xafla batzutan, baina nik oingo honetan erabilikot mandolina. Beraz, biharko ditugu tamaina honetako xaflak, eta gero betegarrixa jarriko dugu barruan, eta ingo dugu olako formak, kaneloi formak. Kaneloia normalian pastakin itzen da, baina, gaurko honetan, pasta erabili biharrian, erabiliko dugu alberginia edo berenjena. Nik nire amamai ezaten botzazu alberginia, begiratukotzu olako aurpegi batekin, ez dakixela zedan bez. Beraz, guk alberginia deitukotzau, apura lodixeua jarri biotau. Mandolinak normalian neurrixak eramaten ditzu, zuk neurtzeko ze tamainoko xaflak nahi dituzun. Beraz, potologu hauak, ez apurtzeko, olakuak, eta oso lodi geratzen badie, alditzuzu sartu mikrowin laban 10 minutuz edo biguntzeko, eta forma hobeto emateko. Beraz, hemen jarriko ditugu, eta alberginiak ez dakik zuen etxian, baina nerian behintzat beti dabiltzen da, edo pistorako, edo nik uste dut horretarako bakarrik. Estatu mailan badauze errestapare bat olan, hegoaldian erabiltzen die frigitxuta, estixakin, baina normalean, ez dakit, guk beti itzen ditugu berdin. Nere etxian egisa esan, nere etxian ez nere aman etxian, nere etxian alberginiak daukan zaporia da, ez dakit, mingotxa moduan, ez? Eta ospetxarra izan dau betidanik. Badau liburu bat, El amor en los tiempos de cólera, dala Gabriel García Márquezena, gainera nik uda honetan Kolombian irakurri egin dut, ze edizio oso politx bat erosin hauen, ez dut ekar liburua, baina ekarrikotzuet. Eta bertan, zauzen bi pertsonai, bat esan Fermina, pertsonai nagusia, eta bere maitalia Florentino. Eta orduan, Ferminak onartzen dau bere senarrakin eskontzia, espadotza itxen, berenjenak jatia bere bizitzan ziar. Orduan, gero eskotzen dienean, deskubritzen dau berenjenak onak diela, eta maite mintzen da bere senarraz, eta berenjenaz. Orduan, ez dakit zuek berenjenia erabiltzeko oitxuradi dauko zuen, ez dakit hortuan landatu dituzuen edo, baina bidali mezu bat, txoriene abildua eitb.eusera, eta kontau bai zuen errezetiak, nik kontauko dutzueten moruan gaur neriak. Beraz, hemen egin ditugu pare bat, eta ontxe joango gara gure betegarrixak prestatzen. Beraz, lehengo hasiko gara, hementxe aragixakin dala geixen tardauko dauena. Beraz, hemen olixua, eta joango gara kipula, eta piper gorrixa gorritzen. Holan txiki-txiki egin da. Gero liburu horretan, El amor en los tiempos del koleran, joaten die kolerako itxasontzi baten, bi maitale hauek, eta neskiak mutilari kosinatzen dotza
plater bat deitzen dana las berenjenas del amor. Maitasunaren alberginiak euskeraz. Nik ez dotzuet gaurkoan hau kosinatuko, baina osagaixak be antzerakoak die. Eta bertan, itxendauiena da, alberginiak moztu xaflatan, frijitu itxen dituzte, eta gero gainetik jartzen daue aragixeatua erregosita tipulas eta piper gorrixaz. Beraz, tipula eta piper gorrixaguk badaukagu, aragixeatua bebai eta alberginiak bebai, baina forma apur bat desberdina izan bida. Eta hau da, Abel González dauen idazle bat, berak idatzi zauen liburu bat Elogio a la berenjena. Beraz, berenjenan monografiko bat idatzi zauen, eta bertan jaso zauen errezeta hori eta beste hainbeste berenjeniakin. Beraz, hemen joango gara tipula erregosten eta piper gorrixa bebai. Azkenian, betegarrixa jarri zaike nik erakustotzuet 3 desberdin, ez, kaneloiekin. Ze jarri zaike zuek nahi dozuena. Azkenian, errexena, urdaiazpikua, gazta, eta hori ze ez da kozinatu bihar. Baina nahi badozue, aldozue bota aragixeatua piper gorri eta tipulakin, gero ingo bat galuzia, tomatia eta arrautze gozixakin, eta, azkenian, nahi dozuena. Aukitzen bozue bai, etxian soberakinen bat, pistoren bat, edo holan arroz bat bebai, zuek bota nahi dozuen beste, baina ez bota ez sakarrontzira, eta hori dan aprobetxatzen da. Azkenean, lasaina batik jarriko zotzasun osagai berdinak aldotzazu jarri kanelo honei, eta danok posik. Orduan, berenjenia edo alberginia, gu joeten garenean supermerkautara eta holan, beti aurkitze ditugu honek, ez? Bitu, hemen daukatenak. Hauek diela, ez dakit, betikuak, holan morea, isa beltza, daukie holan azal brillantia, eta holakoak izaten di, ez? Baina, geroz eta geixau edatu hauak dauz, barietate desberdinak. Estatu mailan 30 desberdin dauz, batzuk raiatuak, beste batzuk txurixak, batzuk holan dienak lusengak, dielako asiatik eta etorten diesenak, baina, nik nire etxeko azpiko fruterixan beti aurkitzen dutena, hau da, eta hau erabilitiko dugu, ze azkenean edatuena da. Ez? Orduan, hemen, sofrito bat gabi zeitzen, esan dut zuten moduan, kipula eta piper gorrixa, eta honi botako zau, gatz apurtxo bat. Orduan, ez dakit Ferminak, ez, el amor en los tiempos del koleraseko eleberri honetan, izan zauen arazorik berenjenia kosinatzeko. Baina jende askok itxen dauena da berenjenak zuritu. Nik ez dakit zuek itxen duzuen edo ez, azala kendu. Nik normalian azala jan itxen doz, azkenean kosinatzen dozunean, azala asko biguntzen da. Eta berenjenia beti kosinatu inbida. Ezin da gordinik jan, ze hori, azkenean digestino txarra eta astuna ingo jatzue, beraz, berenjenia beti kosinau inbida. Beitu betegarri hau, goxo dabil, hemen zu motelian, eta apur bat gorritxuta dauenean gero gehitxuko zau aragixeatua. Kasu honetan, behiana da. Egun, behia baina berriz jarri zeike zuek gurozuena, bai oiaskuena, saltxitxa batzuk bai jarri zeike, edo txerrixana nahi dozuena. Beraz, lehengo betegarria, prest dabil, eta bigarrena joango gara prestatzen. Orduan, bigarrena oso erresa da, eta bakarrik beha dugu egaluzea, hau da nik etxian normalian empanadilei eta gauza honei jartze dutzaten betegarrixa. Berez, egaluzia, gero jartze ditut arrautza egosi bat edo bi, eta tomatia. Gero, zuek bebai jarri zeike antxoa batzuk, adibidez, edo ez dakit, normalien zuen empanadillak zeraukien piper gorrixa bebai egositxa, holan betegarri desberdinak. Eta hau gero sobratzen bajatzue be, empanadilla batzuk bete, edo piper gorri batzuk bete, hemen badakitzue ez dala esebez sobratzen. Orduan gero, berenjeniak erabiltzeko, hori da errezetian arabera, ez? Ze jende asko, igual ez dakiz zein. Eta argi dau karratu txotan alzeikela jarri pisto batentzako, baina adidez laban bete behar baditxuzue,
aldozue erditxik zabaldu eta betegarritxa jarri erdixan. Edo adibidez hegoaldian oso famatuak dien berenjena frijituak estixakin, horrek itzen die xafla luzetan, bazkenean patata frijitu batzuk izango balitz moruen, ez? Orduan hori da, berenjenian arabera guk fin moztu ditugu mandolinakin, eta hola nengo ditugu. Beraz, hementxe badauk hau. Hau, ez da falta holan oso fin moztia. Honekin nahiko, beraz, gehitzuko dugu tomate apurtxo bat, eta betegarri hau prest. Hau badoia bebai. Honei gertuko zauia aragisa. Zapalduko koiariakin, eta botako zau gatza apurtxo bat, eta niri bakitzue piper beltza eta pikantiak eta olakuak asko gustatzen jatela, berez, botako zau ondo. Eta hau joango gara, bebai, apurtxo bat kosinatzen. Igual, oliba olixo geixa botakotzat, ezetasun geixa baukitzeko. Azkenian, ez dakit, ziur kosinau duzuela noizbaitz berenjenia, baina hau da esponja bat moruan. Azkenian, xurgatzen dauka ezetasun asko, eta xurgatzen dau olixua eta ura. Orduan, betegarrixa izaten bada esia, eta aukitzen badau saltza, eta izaten bada umela, askoz beho nagoa joango da gero laban kosinatzerakoan, eta hori, ikusiko zue. Eta holan, kuriosidade moduan, nik enakixela gidoia irakurri arte, berenjenia da fruta bat. Nik hori tomatiakin ezagutzen hauen eztabaidia, ez? Beti galdetze dutzuela holan izaten da galdera trampa bat. Tomati eze da fruta edo barazkixa. Berenjeniakin antza berdina pasatzen da. Nik enakixen fruta bat zala. Beraz, hau, berenjenia jateko bebai modu politxa da, ze barazkixa jaten zabiz, baina, betegarri honekin ez, aragixakin, hemen egaluziakin, da... esan minauen umientzako hona dara, baina, helduentzako bebai. Beraz, hau joango gara, kosinatzen, eta hau bebai, nahazten ja, preste egoteko. Honei ustotzat gatzik bota bier, ze normalian egaluze potuek eta tomate saltxa potuek aukitzen daue bere gatza, beraz, hau holan geratuko da. Ikusten duzue, prest. Bigarrena bebai, prest, zede bakarrik, urdai azpikua eta gaztaia. Berez honek ez dauka geixau. Eta bukatzeko, aragixeatua, pipar gorrixa eta tipulakin. Honek gure Ferminak, ez, El amor en los tiempos del coleraseko protagonistak, zaukan bilurra berenjeniai. Baina, berenjenaz aparte, jendiak be bilurra dauka osagai batzuri. Nik ez dakitzuek hau ezagutzen zuen, nik hemen daukat Julenek esandako bildur batzuk, nik enauela ezagutzen, barazkixei eta sukaldaritzai inguruko bilurrak edo fobiak. Bata da, eske izenak bebai, lakanofobia. Lakanofobia da barazki eta fruterriko beldurra. Hori ez dakit ume batzu daukien edo, baina normalian hori da ze barazki eta fruitu daukie hasi batzuk, hasixak, ez? Hemen bebai, berenjenian barruan ikusi zaike hasi batzuk, jendiak dauka bilurra, hau tragatzerakoan, igual hasiren bat germinatzia zure tripa barruan, eta horren fobia omen dau. Ez dakit. Nik olakorik, inor ez dut ezagutu olakori daukonik, baina igual hori aitzaki moruan bebai erabiltzen da norbaitxek barazkixak eta frutak ez jateko. Beraz ez dakit. Gero beste fobia bat dau, hori igual bebai aitzaki moruan erabiltzen dana, da mageirokofobia, da sukaldatzeko beldurra. Hori igual bebai norbaitxek badauka etxian, ez? Zure maztiak edo zure senarrak edo zure pixukidiak, igual aukiko dau olako fobiaren bat, ez da esken niri beilurra emate dozta kosinatzia. Beilurrik ez dauki bier, ikuste duzue zelako erresa dan, beraz, zuek txoriene jarraitu, abildu bat txoriene Instagramen, eta hor jarriko ditugu errezetak zuek jarraitzeko bildur barik. Beraz, hau itxen joaten dan einean, gu hasiko gara olako bilkarixak eitzen, eta erakutziko zuet zelako erresa dan. Lengo trapotxo bat pasauko dugu hemendik. Dana garbi egoteko. Eta behitu, hartzen duzue, alberginien xafla bat. Guk betegarri honekin egingo dugu lehengo. Jarriko dugu
jarriko dugu hemen, alberginian puntan, eta gero joango gara kaneloiakin, holan bilkari bat eitzen. Kaneloi bat izango balitz moruan, behitu, zelako ondo geratzen den, eta honekin nahiko. Orduan, honek joango gara jarten, gure labe erretiluan. Nik ingo ditut desberdinak, hori ez, betegarri desberdinak erakusteko, baina zuek bebai berdinakin zeike. Aukeratu zuen betegarri gustokuena, eta joango gara itzen. Honek oso usainona dauka, beraz zaporia be ona izango da. Honekin goiaz. Eta urdai espiko eta gaztanak ondeokan errexaboak izango die. Ikusiko zue. Beitu. Hartuko bat. Jarriko bolako gazta zati bat. Hau da gazta hauntzana, baina berriz be, hau zuek moldea nahi dozuenera. Eta hau da urdai espikuena, baina jarri zeike bebai, hori York urdai espikua eta honek ez. Deitzotzi urdai espiko gozoa. Ez dakit nola ditzen da, baina bueno, horren. Eta hau gelditzen da, alberginia, urdai azpikua eta gazta. Eta holan joango gara beste bihitzen. Eta holan goiz, beste fobia bat dau, hemendik. Mikofobia. Onjo pozoitsuak jateko beldurra. Nik horrei badaukat, hau bai onju ez bete zeike honek, albergini honek, baina kontu zibilibizarie hortik onjuak eta jasotzen basabize. Ni asteburu honetan egonaz urbazaldian kuadriakoekin eta basauzen olako perretxiko batzuk, boletuzak ziren antza eta onak, baina ziren gorriak, eta zabaltzen zituzunean jartzen ziren berdiak edo urdinak oso errez. Berez, nire kuadriako Xabi, Etxebarriak, Xabi, musutxu basuretzako hemendik, berak esan zuztan, behitxu, zuk ez dakizu ezebez, perretxikuei buruz. Beraz, zuk olakorik ikusten baduzu mendixen eta basuetan, ez hartu, por si acaso, txarra izango dalako. Batzutan bebai, onak izeten dira, baina zuk ez dakizunez, beraz, bueno, ez badukazue itxurarik, zuek, por si acaso, ez hartu, ezagutzen ez duzuen, ez ebez eta ez jan. Eta holan, bueno, joengo zare ikusten. Beraz, nik fobia bezala ez daukat, baina nik uste dut fobiarik edatuena izango dela, azkenean, bai, ematen dauela bilurra edo errespetua ez duzun ezagutzen gauza bat jatia. Eta azkenean, onjoen inguruan, hainbeste historia dauz, inoiz ez dakizula ze gertatu leiken. Bueno, ingo egaluzian 3, ingo beste bat urdai azpikuekin eta gaztakin, eta joango gara aragisakin besteren bat eitxera. Badu bebai turofobia, dala gazta bat egoera txarrian jateko bildurra, baina nik hau ziurtatzen dutzuet, ez dauela egoera txarrian, bestela, bitu, hemen zuzenean jango satitxo bat, ez pasari fidatzen, fidatzeko. Eta hau, aragisan betegarri saia, listo dau, beraz, zutik kenduko dugu, eta holan utziko dugu. Hau, nahi baduzu, igual, ardo txuri edo ardo gorri batekin busti, edo garagardo batekin bebai, azkenean, zuek etxeanin probak, eta jazta. Ontxe, gure, hemen ez, gure aldamenian bizidien Baskeland garagardoko, garagardo markak, irabazi dau Barcelona Beer Challenge-eko garagardorik onena, da garagardo artisau bat, eta horrekin bebai, holan ez, zuezitzen joeteko hau aragitxo hau, edo igual albergini bilkariekin bebai, edalontzi baterateko, esan txarto egongo. Eta, hau osten doian bitartean, kontaukotzuet historixia, ze Baskeland garagardo honen sortzaileak berak itzen zauen lan sukaldari moduan jatetxe baten. Beraz aurkitzen zitxun ardo pila bat, baina garagarduekin ez jakon berdina pasatzen, orduan berak nahi xau izan zauen beria sortzia. Beraz probaizue, ze Bartzelonako garagardo kompetizioa irabazi dago aurten, beraz ona egon biko da, nik ez dut aztau, baina igual gero joengo naz erostera botila paretxo bat, eta jango ditut gure alberginiekin, ziur ondo geratzen dela. Eta bukatzeko ingo bat aragi xeatuakin, hementxe, eta joango gara bebai, hau biltzen. Hau eta berengenia esan dugun moduan fruitu bada, eta norbaitxe galdetzen botzue, eta espasari neria fidatzen be,
aldo zuen mugikorrian aurkitzu eta ikusiko zue egixan abilela izaten, Por si acaso gaur, esango zuet bebai, gaur azaroak 8 dala nazioarteko eguna wifi barik. Azkenean batzuk esaten daue, wifi-xak dauzkala uin elektromagnetiko batzuk kaltegarreixak omen diela gorputzerako, nek hau ez dakit egixa izango dan edo ez, baina eurak hori adierazteko sortu daue gaur moduko egun bat. Ni wifi barik arki daukat zail biziko nintzela, eta nik interneta bia dautela behintzat. Baina badauz tabernatan eta ointxe geroz eta geixau, dauzolako kartel batzuk, adierazten dauenak, ez daukagu wifirik hitz egin zuen artean. Eta azkenian bada, ez dakit, 1985an bizitzia moruen, eta taberna batera joetia, da azkenian zen nahi duzu taberna baten, zure lagunekin berbaitxea da, hori da garrantzitsuena. Beraz, utzi mobilak, eta behitxu zuen bikotiai, zuen lagunei, zuen familixai, eta hitz egin. Hemen dauzkagu gure alberginia bilkariak ikusi zuen moduan betegarri desberdinekin. Egalusienak, urdai azpiko gaztak, eta aragi xeatuanak. Hau, labaradoia, 180 gradutara, 10 minutu, eta gu segitxuan gatoz. Beitu honek, zelako itxura goxua daukan, eta bero-bero dau. Beraz, baintxe, eskularroak enduko ditu, saiatuko naz, hau ontzixa ez ikutzen, ez erretzeko, eta hemen dauzkau betegarri desberdinekin. Ikusten dozue, beitu, emangotzat buelta, ikusteko gaztaia, nola urtudan barrutik, batzuen barruen, hau bai, gazta birrindu apur batekin jarri zeikie gainetik, ez? Apur bat horixua, gazta birrindua da laban. Nik, oingo honetan batzuk gazta daukienez, naixadot ez itxia, da gainera igual, egalusiakin eta eskat gaztaia hainbeste pegaten, ez? Bueno, ontxe, oinarri moruan, platertxo baten, jarriko dugu. Tomatia eta hasiko gara jartzen bakoitzeko bat. Beraz, aukeratuko dugu hau, adibidez, egalusiana. Kaneloitxo hau, jauzi da, hor ondo jauzi da igual, ez? Mugituko bafurtxo bat geixau. Baina hor, hasieran, gero erdixan, jarriko gazta eta urdai azpikuan kaneloia. Eta gero beste puntan, aragixana jarriko, adibidez, hau, beitu. Hau, jarriko. Horan, aukiko zue, zuek, ez dakit zuen gustokuena aldo zue aukeratu. Nik oin esango zuet, ez dakit irurak jateko denbora emango doztan, baina nik esango zuet zein naixadoten geixau. Jarriko zau, oregano apurtxo bat, holan lehorra, gainetik, gero piper beltzan nik badakizue oso adituan azela, holan, eta oliba gainetik, hori beti. Beraz, honek die gure albergini bilkariak. Beitu, honai buelta emangotza, ze hemendik itxura hona daukie. Albergini bilkariak betegarri desberdinekin. Hemen ez dauka gaur zigor, faltan botatzeo zigor nerekin probatzeko, eta igual beria fiauko zarien, niko sinatu ditzudanez, igual esango zu, zuk ze esango zu, txarra dauzenak. Ez fidatuko, baina fiau zaitxez, laban bat be, atara bikot. Hau erdibanak jateko. Eta alberginia kosinatzeko beste bi era ekarriko ditut ontxe bertan. Bueno, gaur programa bat, pertsona bat, baina 3 errezeta da 3 alberginiakin. Ointxe ingo ditugu 2 errezeta labur, ikusiko zue oso errezak diela, batetik da albergini patea, eta bestetik izango dira albergini erreak jogur saltsa eta granadarekin. Bakite oso exotikoa dala, baina ikusiko zue pauso zelako errezadan. Lehengo gauza inbidoguna da alberginia zabaldu erditik eta olixuaz margotu, gero erretzeko 30 minutuz laban 180 gradutara. Bitartian egingo dugu jogur saltsa jogurtakin, berakatzakin, olixuakin eta gatzapur batekin.
Alberginiak labatik ataratzen dienean jogur saltsa hori bota gainetik, satar izeneko espezie gainetik eta granada apurtxo bat. Patea egiteko hartuko ditugu berenjenak, zulatuko ditugu sardeska batekin eta erre ingo ditugu 180 gradutara 40 minutuz oingo hontan. Eta gero nahaztuko ditugu fin-fin jogurtakin, sesamo hasiekin indako pate batekin tain izenekua, berakatzakin eta kuminoakin. Bukatzeko olixuakin zerbitzatuko dugu, ogilau batekin eta perrexil fresko apurtxo batekin. Eta jazta, listo. Beraz, denbora geixen eraman bidozkunak izango da albergineak. Eta hori da ingo dugun lelena. Zau, errezta laburra da, baina oso askar prestatzen da, eta da gauza bat egin zeikena, etxera heltzen sarienean, laba piztu, zehozein laba barruan, bitartian zuek prestatu, dutxa, urrengo egunerako gauzak prestatu, eta bitartean joango da janarixa prestatzen. Orduan, nik hau ingotena da alberginia osua erre. Beraz, nabilena egiten da sardeskakin pixkanaka zulatu. Hau bai, labanakin egin zeike. Eta, hola, joango gara, azkenian da, berua barruraino sartzeko, ezta? Orduan, hemen lelena, hau olixo barik, hau holan. Joeten zarienean, ekialde hurbilera eta holan, baganus deitzen jakon alberginia patiai, egoten di holan, igual aukitzen daue sua, bitroceramikia auki biharrian, aukitzen daue sua, eta hor, suan bertan erretzen daue alberginiak. Nik etxian, badaukaten ez, holan normalian holan eitzen dut, azala zuritzeko eta zaporia be askoz bego xuboa da. Baina laban be bai oso ondo ataratzen da, beraz, ez kezkatu nik badakit geixenok laban itxia aukeratuko zuela, azkenean erosuena da, eta oso ondo geratzen da. Berez, hemen alde batetik, berenjena paterako, hemen prest, eta urrengoa inbidoguna hartuko dugu. Albergini bat, txikitsua, eta hau zatituko dugu erditik, ikusiko zuen. Holaxe. Holan. Bi erdi. Berenjenak aukitzen baditzu hasi asko, hori da berenjena zarra dalako. Azkenian gaztienok edo ez dauke hainbeste hasi izango. Berez, ingotza holan marra batzuk labanakin, haue bai azkenian erreixau egosteko, eta margotuko ditugu olixuakin. Hau, lehen esan dut zueten moruan, azkenean esponja bat moruen da, beraz oliba olixo pila bat xurgatzen dau. Berez, nahi duguna da, margotzia, olako brotxa batekin edo, hemen nik jarri dut oliba olio birgina, eta holan joango gara margotzen. Ze gertatzen da, holan jartzen botzau olixua gainetik, ez? Honek tapoia dauko, nik ez dutza bota bir, baina holan jartzen bau, bakarrik olixua jauziko da, adibidez, ona erdira, da gero ezin izango dugu zabaldu, ze xurgatuko dau segitxuan. Orduan, marguakin, hau zuek artistak sentiru, eta holan aldo zuein, behitxu. Holan, apurtxo bat margotuz, eta joango da olixua, momentu oro jartzen. Eta hau erreko dugu, honek bie daue, erditxik zabalik dauzenok bie daue ordu erdi, eta bestiek 40 minutu. Beraz, nahi badozu etxian 35 minutu sartzea dana batera, listo. Nik hori eingot eta bitartian joango gara gauzak prestatzen. Labara goiaz. Hau alberginiak hemen utziko ditugu epeltzen, ez nahi ditugu hotza geratzea, bestela, hau ez da hotza jaten, erakutzi bihotzuten platera, baizik eta epela. Berez, berua nahi dugu, eta honekin jolastuko dugu kontrastonekin. Hemen daukau jogurta, eta jogur honei gehitu bihotzau bedakatza. Hau aldugu txiki-txikiein, ni labanakien, enazen ez oso trebia, hemen olako, raiadore bat, nik uste dut mundu zua daukola olako, gazta birrintzeko eta barazki desberdinak birrintzeko erabiltzen dan tresna hau danok dauko etxian, beraz, olakoren bat bebai erabili zeike. Nere neba Andoni, sukaldarixa da, eta ni etxian
kosinatzen ikuste duten bakoitzean, kristoneko atentzioa ditze ustaz, bera oso trebia da labanakin, ez? Eta oso askaritzen dauden nahi, nien azain trebia, ni motelanaz. Baina kontran, neri ez jatolako atzamar bat moztuko, ze bera lehengo gunean, berak itzen daulan, oinatiko jatetxe baten, eta helduzan etxera lehengo gunean, olako atzamarra erdi apurtuta da jartu behar izan zauen, ze holan ezin dau kosinatu. Beraz, kontu zibil labanakin, eta aukeran olako raiadore batekin ez jatzue olako gauzari gertatuko. Beraz, hau, izan leike bebai, hau lusokerrakin gehitxu eskero, izan leike olako tzatziki saltxa greziar bat, ez? Guk kasu honetan bakarrik ingo jogurra berakatza, hau ja, listo, gatz apurtxo bat, eta oliba olio birgina bebai jarriko zau, eta hau izango da gure jogur saltxa. Hemen aukera esan dutzueten moduan. Lusokerra, ez dakit menda apurtxo bat, hau bai ez, piper beltza. Azkenean nik espeziak badakizue txorienen banabila hilabete terdi da ezagutzen doztazue, geroz eta apur bat geixo da gustatzen gatela asko espezekin jolastia da espezekin ibiltzia. Piper beltzan ikusten dut, espezia edatuena dala, ez? Zer, azkenean geixen erabiltzen dara. Egisa da, euskal gastronomian eta estatu mailan itxendan sukaldaritzan, espeziak ez dauzela besta oso, ez diela oso ezagunak izeten. Beti etorden dienean, igual nire bezeruak, ez? Atzerri aldetik, eta esate usti, baina, hemen sosua sukaldaritza, ez dozue olako espeziarik eta erabiltzen nahi. Ez dauko olako faltan. Etxe batzutan esaten da, olako gauzak eta erabiltzen diela, kamuflatzeko saporiak, eta egisa da beste kultura batzutan eta asko erabiltzen diela, baina guk ez dugula asko erabiltzen. Nik, pertsonalki, bai. Beitu, hemen dauko alberginia, hau koiaratxo batekin eingot, hau jarriko hemendik gainetik, jogur apurtxo bat, ikusiko zue hau, zelako politxa geratzen dan, eta da, ez dakit, igual, entxalada epel bat bezala, edo? Hau jarriko zau jogurra. Gero, beste espezia bat, hau ez da piper beltza bezain ezaguna, hau zatar deitzen da. Badakit euskeraz, igual ez dala oso izen erakargarrixa ez, zatarra deitzen da. Ez da bape zatarra, gozue da, eta, politxa bai bada, zatar da espezia bat holan lehorra, eta da nahasketa bat sesamoa, oreganoa, kuminua eta beste hainbeste espezia daramatzana. Berez, gehitxuko dugu apurtxo bat hau gainetik, eta segituan granada hasiak. Honei emangotza freskotasuna platerai, baina bebai ikusten dozue zelako politxa. Komentau notzuen hori dala pare bat azten nola, nire sukaldari gogokuenetariko bat zan Otolengi jauna. Bera erresuma batuan bizi da, baina bere gurasuak Israeletik dator, eta bere lehengo liburuan olako erresta bat atala zauen, eta hau jarri zauen portadan. Berenjena errea, jogurt saltxarekin eta granadarekin. Hau gero probaukot, zehointxe berenjena patea inbiot, ikusten duzue, erresta laburrak eta oso askarrak izango diela. Berez, honetarako bia duguna da berenjenia osua aukitzia. Berez, jarriko ditugu bi. Kenduko zau punta. Eta hau, joengo da bakarrik ataratzen ikusiko zuen. Hemen bat, hemen bestia, eta joengo gara. Holan, zabaltzen zuritu be, aldogu zuritu, Beitu, eskuakin. Joengo gara berenjena dana zabaltzen. Eta gero, hau normalian jendiak eta igual irabiatzen dau edo birrintzen dau batidoraren batekin. Guk kasu honetan fin moztuko dugu labanakin. Zer nahi dugu testura hori lortzea, ikusiko zue zelako ona. Hau bai granadakin gero, apura sobrau jakunez, jarri geiki gainetik, baina printzipioz, holan joango da. Holaxe bat, igual batekin ingot, holan askarragoa da laburragoa izetako, eta joango gara hau, holan aragi asko daukonez, hau vegetarianuek eta erabiltzen daue aragixa izango bazan moruan, ze ikusten dozue oso aragi trinkua daukala.
Eta hau, fin mozten dugunean, gero gehitxoin bihotzau espezia batzuk jarraituko espeziakin. Kuminua, berez guri bebai, pentsatzen jaku Afrikako iparraldeko espezia bat, ez? Ze egisa da, eramaten dauela humusak eta hango kuskusak eta asko erabiltzen dauela, ez? Oso saliak die hango partian. Baina hemen bebai, adibidez, Burgoseko odolostiai gehitzen jako. Badauz be familisek hemen lentejei eta jartze dutziela kumino apurtxo bat, kumino hasi apurtxo bat, digestioa hobetzeko eta geroz eta geixau erabiltzen den espezia bat da. Egisa da hori jartzen bozu, zapore potentia dauka, beraz apurtxo bat bakarrik jarri biozu. Beitu, hau. Holandoia, eta gero jarriko tzaue bai tainia. Tainia ez da espezia bat, da krema bat. Beitu, hemen dau, hemen marroixka dan, hau, urrea, ez dakit oso urre kolorekoa da, marroixka hobeto, eta da, sesamo hasiak birrintzen dituzunean oso gogor, eta denbora askotan, hori gutxinaka joaten da, bere olixua soltatzen, eta agertzen da olako koipe antzerakoa. Batzuk itxen daue etxian einjakua, baina igual irabiatzaileak ez dien ezain potentiak, jartzen dutzi bai olixua eta gatza koipia lehenago atarateko. Baina taini on bat bakarrik dauzka sesamo hasiak. Beraz, ikusiko zuezelako erresa dan, eta zelan ez dugun irabiatu bihar, hau joango gara hemen gehitzen gure platertxuan, eta joango gara gutxinaka, tainiak emangotzana gure platere izango da, ez dakit, kremosidade hori, ez? Eta gero lortuko duguna bebai jogurrakin. Beraz, hemen daukau jogurra, jarriko tzaue bai tainia, koiara da bat, gero kuminua, esan dut zuetena, horan apurtxo bat, eta gero, ingau truko berdina, erabikliko raiadoria berakatzan dako. Beraz, jarriko bolandana batera, eta joango gara ikusi dozue hau, errezeta oso laburra dela da oso azkarra bai itxeko eta gero bai jateko. Azken aldixan, nik bizkor jaten dut, badakit ez dela guztiz ona, ez? Hain azkar jatia, azkenean digestinoan dako da, txarra da komeni dala motel jatia. Nik ez dakizuek etxian nola itxen duzuen jan, bai motel, askar, azkenean esaten daue, igual dietarako eta ona da, esaten daue motel jaten badozu, azkenean askoz behi geixau tardatzen dozula betetzen, azkenean gutxinaka soiaz, eta mandibulako ezurrantzako bebai ona da, edo komeni da motel jatia, ze horren ezurrantzako azkenean, eta digestiorako be, hobia da gutxinaka jatia. Berez, behitu. Hemen daukau gure patea, jarriko bi bat plater politx baten. Hemen txadibidez. Eta jarriko. Koiara da bi. Hemen txe. Perrexi japur batekin. Eta jarriko oliba olioakin. Hau, koiaraz koiara be jarri leike. Honei deitzen dutzie alberginia kabiarra, bebai. Eta hau da gure hirugarren aukera alberginiakin, alberginia patea edo babaganus izeneko patea. Niri hau, ogixakin gustatzen jat, eta azkenean bixak itxen bozue, nik jarriko nauen patea, lehengo elkarbanatzeko. Gero, berenjena errea lehengo plater moruan, eta gero bukatzeko albergini bilkariak. Postria, igual alberginiekin beba inzeike, baina hori beste egun baten ekarrikotzuek, eta bitartian bixar gauz, ni hau dastatzen geraten hasi.